aldaketa teknologikoetan. Horiek aldatu dena aldatu dute. Gure bizimodua batez ere. Orain dela 30 urte ez neukan telefono mobilik, ez neukan ordenagailurik. Orain ia 24 orduak sarera konektatuak egiten ditugu, ez? Laren urteetan baino gehiago aldatuta 40 urteetan, mundua. Askoz ere gehiago. Telefonia asuntuak eta tresna berriak eskuetan eta ezin asmatu ere, bai noski. Komunikazio tresnak handituen dira eta inkomunikazioa ere handitu egin da. Mundua auzo bihurtu zaigu, baina aldi berean bakoitza da mundu oso bat. 80ko hamarkadan kalean sakeleko telefonotik hitz egitea pedante hutsen gauza zen. Gaur egun, halako traste bat ez baduzu, ez zara inor. Nik gogoratzen naiz nimixiko urrutizkinak, mobilak behintzat, kilo terdiko mobilak ziren eman behartzen nun, hola boltsa txiki bat, eta gaur egun, arron txikiak, nahi baldin badezu, ez dakit, zure lagunak initzein jokonetikan, duzu WhatsApp. Aiba, barkatu, Barkatu. Bai, kaixo. Hemen ez Carmele jaiorekin, bai. Ez da niren eskalagura, ez. Venga, gerarte, bai, agur. Amonia. Mugikorra oparitu diogunetik, ez dago. Bene? Telefonia mugikorra bazter guztietan zabaldu da. Eta telefono kabinak galtzeko bidean daude. Baleak bezala. Eta pena da. Telefono kabinek sekulako jokoa ematen dute. Fikzioan. Eta errealitatean. Oraindik bakarren bat bizi da, eta gaitzerdi. Aretxabaletako hau esaterako. Ospetsu egin zen, sabaiaren gainean basurde bat agertu zelako. Baina ez dezagun arrastoa galdu. Internetek iraultza ekarri du. Kikek nik baino hobeto azalduko du. Internet aurreko bizimodu bat dagoela eta internet ondorengo bizimodu bat. Iruditzen zait internetek markatzen duela gure zibilizazioan inprentak garai batean markatu zuena. Iraultza horrek zer ekarri digun eta zer ekarri behar digun oraindik ere nik uste imaginatu ere ez dugula egiten. Interneti esker mundua txikiago egin da. Eta orain nahi dugunarekin, nahi dugunean, nahi dugun tokitik komunikatu gintezke. Eozin honetan internet argazki bat, nik behatzen dut Facebookea, eta handikan ordu betea, sartu dira, 3.000 persona, 60 komentario, eta, harri-harri. Sare sozialek komunikatzeko beste bide bat ekarri digute, batez ere. 1000 baliabide eskaintzen dizkigute, eta gainera baliabide horiek askoren eskura daude. Internetek errotik aldatu du dena, baita lan egiteko modua ere. Ikasleak apunteak hartzen zituzten papela eta boligrafarekin, eta gaur egun denak datoz bere portatilarekin. Eta baita ere laborategian, demagun kasu honetan, birus berriak identifikatzeko daukagun tresneria eta lehen zegoena asko aldatu da. Fizikoki lan egitea orain asko zerrez dago da, bitartekoak daudelako garai hartan ez bezala. Baina, bide batez, ez dut uste oraingo informazioa ordukoa baino fidagarriagoa denik.